Ekintzailetza gizarte ekonomian, garapen iraunkorraren ikuspegitik gizarte ekonomiak izan dezakeen zeregin nabarmena abiapuntu hartuta. Atal honek, gizarte ekonomian ekintzailetza sustatzeari buruzko ohiko analizietatik harago joan nahi du. Ekintzailetzaren erronkak ikuspegi ezagunenetatik aztertzea alde batera utzi gabe, gizarte ekonomian enpresen sustapena estrategikoki mugatzen duten egiturazko erronketan sakondu nahi dugu, baita erronka horiei aurre egiteko moduan ere. Zehatzago esanda, gizarte ekonomiaren esparruan sortzen diren enpresen kopurua oso txikia dela egiaztatzea ezinbestekoa da, baita gizarte ekonomiak ekonomian duen pisuarekin alderatuta ere. Oro har, gizarte ekonomiako oso enpresa gutxi sortzen dira, baina gizarte ekonomiako enpresek egonkortasun eta iraunkortasun handiagoa izateko joera dute. Gizarte ekonomiako enpresak gutxiago sortzea azaltzen duen funtsezko faktorea Tekum. Ekai Center Fundazioan, pizgarri sustatzailea deitzen duguna da hau da. Gizarte ekonomiako enpresak eratzeko pizgarri pertsonal txikiena da horren atzean. Gizarte ekonomiaren sustatzaileak boterea eta onurak enpresa proiektuan sartzen diren langile. Hornitzaile edo erabiltzaile berriekin banatzeko konpromisoa hartzen duela dago. Erronka konponezina dela argudia badaiteke ere, egia da, halaber, sustapen pizgarri txikiago horren inpaktu negatiboa moteldu edo konpentsa daitekeela kasu askotan. Ildo horretan jardun estrategikorako aukerak aztertzea funtsezkoa da gizarte ekonomiako ekintzailetzaren etorkizunerako. Jarduera hori egiteko beharraren abiapuntua da gizarte ekonomiaren sektorea sustatzen duen ahulezia egiaztatzea, alde batetik. Bestetik, gizarte ekonomiako pizgarri sustatzaile txikiaren arazoaren egiturazko errealitateari buruzko hausnarketa nahikorik ez izatea. Zeintzuk diren arrazoi estrukturalak eta ondorioz, zein neurri har daitezkeen edo ez arazo horiei aurre egiteko. Premia horrek, lehenik eta behin, gizarte ekonomian ekintzailetza sustatu eta babestuko duen lege, eta politika esparru mesedegarria izatearen garrantziari eragiten dio. Horrek erregulazio substantibo berriak barne har ditzake, baina baita pizgarri fiskalak, gizarte ekonomiako erakundeen aintzatespen juridikoa, administrazio izapideen sinplifikatzea edo kooperatiba sareen sendotzea ere. Ekai Centerren proiektua da honakoa, eskerrik asko zure arretagatik. Jarraitu gurekin.